Argiaz lurra lapurtu eta zuen katetan lotu, baina ez duzue oroimenaren katea moztea lortu. 5.000 gorpu bakean bizi zen erreinuko lurrean. 5.000 arrazoi gehiago dira imperioaren aurrean. Isiarazi nahi gintu zuen, bihurtu arazi erdaldun, baina oraindik bizirik dago gure lingua nabarroron. 1512an hemendik egin genuen alde, baina haizeak orain ditugu Euskal Herriaren alde. Hemengo danak armak hartuta, indartutxuta gogoz gaude, goazen herrira Castellanoak, angoran gure zai daude, angoran gure zai daude. Nafarroa, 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 ez alda nor, ez altzaio, ez altzaio, ez altzaio bere azor. Anexio gisa saldu zenuten, konkista bat izan zena, belaunalditan transmititu da, liburutan falta dena. Oroitzen duen herria ez da biziatzera begira. Nafarroara garai berriak aurki etorriko dira. Karrika estur lautada zabal, mendi malkartxuei auskin, gure lurrari lotuko gara, baina gure kateekin. Nafarroa, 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 ez alda nor, ez altzaio, ez altzaio, ez altzaio bere azor. Nafarroa, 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 ez alda nor, ez altzaio, ez altzaio, ez altzaio bere azor. Gaztetxetikan atera gera, iritsi gara herrira, esan bezala gure konkista, gaurkoan gogorra hasi da, edo bestela zer gertatu den, hemen guztiok begira. Guardia Zibila etorri baina, akojonatu egin dira, akojonatu egin dira. Herria luze izango data, jarraitu dezagun bero, olako armada ez da ikusten, herri hontan egunero. Hemen alboan daukazutena, erreparatu bai gero, orain amaiur izango data, lehenago zan xapatero, lehenago zan
xapatero. Nafar askatasunan eralde, Amaiurko etxarrian, borroka egin zutenei, betiko argia. Nafarroa, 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 ez alda nor, ez altzaio, ez altzaio, ez altzaio bere azor. Mila bosteun tamabian, egi garbia hori da, etxarritikan ospa egin gendun, ala beharrez oskira, 16.000 etxaietorri, ziran ziordiz etxarrira, beste hainbeste arrazoi bada, burruka egiteko tira, burruka egiteko tira. Egoera zan kaskarra eta egoera zan larria, baina iritsi zaigu herrira, orain armada berria, berreskuratu dugu indarra, berreskuratu irria, Madriden garbi jakin dezaten, gu gara Euskal Herria, gu gara Euskal Herria. Herri zatituan, herri zapalduan, askatasun irrintzi da gure kantua. Bi estaturen menpe aspalditik gaude, bildu gaitezen denok herriaren alde. Euskal Herri zatituta zapalduan, askatasun irrintzi gure kantua. Bi estaturen menpe aspalditik gaude, kanta dezagun denok herriaren alde. Independentzia, askatasuna, gora Euskal Herria, gora herri askea. Independentzia, askatasuna, gora Euskal Herria, gora herri askeak. Entzuten da Garazin, Iruñean, Bilbon, kantatzen da Tuterazi, kanta Bermeon. Donostinta Gasteizen kantatu edonon, Garrasika etxarrin eta lixarrengon. 2012 nago, pixkat ikasten hasia. Hemen zegoen errota zarra, hemen zegoen arresia. Etxarriarrak orrutzi zuten, indarra eta bizia. Berriz berea eskuratzea, hori da gure auzia. Eta hemendik ospa egin zuten, 500 lagun.
buru, Castellanoak etorri eta ez zeudelako seguru. Baina gautikan aurrera deno, segiola buruz buru, ta historia denok batera berriz idatziko dugu. Independentzia askatasuna gora Euskal Herria, gora herri askeak. Independentzia askatasuna gora Euskal Herria, gora herri askeak. Zarauztik Baionara kantu alaia, Maule eta Durango Ainoaraia. Atarrabia basauri zer nolako jaia, kateak puskatzeko orain da garaia. Independentzia askatasuna gora Euskal Herria, gora herri askeak. Independentzia askatasuna gora Euskal Herria. Independencia y socialismo, visca Cataluña, visca la tierra lliure. Independencia askatasuna gora Euskal Herria, gora herri askeak. Etxarriara nazda gure lurra, eta bihotza aberri, 700 urte igaro dira, sortu zutela etxarri, dorre etxe bazegoen hemen, egin zuten arri-zarri, orduan Euskal Herria zenta, oraindik da Euskal Herri, oraindik da Euskal Herri. Eta geroztik denok daukagu, zer kontatu ta zer mintza, inauteritan mozorroturik, modu honetan gabiltza. Hemen ditugu eneka eta hemen eneko aritza, beraiek dute azken itzata, haiek badute zer mintza, haiek badute zer mintza. Aurtengoan, 2012ko honetan, Gaztelar eta Aragoar harrapatzaileen gudarosteak Nafarroako erresuma indarrez beretu zuteneko 500. urtemuga gogoratzera heldu gara. Gaztelak eta Aragoik biak uztarturik, hemengo eta hango lurraldeak harrapatzeari ekin zioten. 1512ko garile hartan, haien gudarostea Euskaldunon bihotzaz Nafarroaz jabetu zen. 3 mende atzerago sartaldeko lurraldeekin egin zuten bezala. Harrapaketa hauen ondorioz, Euskaldunok errege edo diktadore arrotzen hankapean bizi izan gara gaur daño. Nafarroa estatu independentea zen, Gaztela eta Aragoi baino lehenago, eta Albako dukea zu eta gar sartu zen bertan. Horrela kontatzen du Luis Korreak inbasioaren historia, Bilalba koronelaren ahoan egindako basakeriaren inguruan ondokoak jarriz. Etxarriak edo gazteluak lepatu eta suntxitu zituzten. Harrapaketa politiko-administratiboa eta militarra burutu zuten Espainiar imperioaren aitzindariek. Nafarroako herriek inbaditzaileen gastuak ordaindu behar izan zituzten, gerra gastuak bailiran. Eta inbasio hori guztia gaurdaino luzatu da. Hala ere, lehen 100 urteetan harrapatzaileen kontrako matxinadak burutu zituzten.
eta nafarrak ziren altxatu zirenak, bertakoen seme alabak, harrapatzaileek euren lurraren kontrako gaizkiletako hartzen bazituzten ere. Konkista eta ondorengo garaia gogorra izan zen, kezka handikoa eta ez baketsua. Honek kontraesanean jartzen du berdinen arteko hitzarmena izan zela dioen bertsioa. Bat egite zoriontsua, asmo txarreko interpretazio historikoa da. Azken batean, egungo Nafarroaren egoera zilegi dela ondorioztatu nahi baitu. Hori da, jakina, gaurko hainbat erakunde ofizialen xedea. Data hori ospatu, egungo balizko oparotasunaren zein geroko zoriontasunaren iturburu gisa. Erresistentziak ez zuen etenik izan. Horren lekuko ditugu Amaiur, Noain, Hondarribi. Eta hortik aurrera, Nafarroaren nortasunaren hondaketa prozesua ez da gelditu. Espainiar estatuko autonomia erkidego modu ofizialean, baina provintzia baino ez errealitatean bihurturik. Gaur, Nafarroaren integrazioaren faltsukeriaren aurrean, guk, Nafar Euskaldunok, gogora ekarri nahi dugu aurtengoan 500 urte bete direla dagoeneko Nafarroko erresuma Espainiar inperioaren aintzindariek harrapatu zutenetik. Eta abagunue hori, herri honen erabakitzeko eskubidea aldarrikatzeko erabili nahi dugu. Historiak erakusten du Nafarroa erresuma independentea izan zela, eta izaera hori indarrez lapurtu ziotela. Gerrak eta kolonizazioak bortxak hitz bakar batean adieraziz, ez dute hala ere gure buru jabetasun nahia zapuztuko eta iraganean baino orainean eta etorkizunean jarriko ditugu gure begiak. Herri honen memoria historikoa berreskuratu eta dagozkigun eskubidea garatuz, askatasunerako bideari ekinen diogu. 1512 hartatik 500 urte igaro dira, baina Nafarroak bizirik dirau eta herri honek bere nortasuna baliatuz subirotasuna lortuko du. Herri ginen, herri gara eta gero ere herri izanen gara. Gora Nafarroa! Gora Euskal Herria!